Azpeitin bertan erosteak eskaintzen deun mimoa eta gertutasune internet bidez erosten duenak ez du jasotzen. Ikusten dut asko ikasi deula jendik ze behar dauken supermerkatu handi horien aldian, askoz gehiago dakigu pertsonalki gure bezeroengan. Produktue ikutu, ikusi, probau, hori balora inberdala. Bertan ite baldin bada erosketa, Azpeitiak jarraitzen du bere zentzia eta gero aparte ekonomia sustatzen du. Herritarrok saiau berdeu geure hein baten ekonomi zirkular hori hemen jiran bueltan erosketak egiten eta hemendiken bizigean herritarrak hemen bizitzen eta hemen lan egiten segitzeko aukera eukitzia. Ekoizliek, merkataiek, bezeruek elkar laguntzen diotenien komunitate aberats bat sortzeala eta azkenien 3 agente horiek dira komunitate aberats hortatik probesten dienak eta azkenien gero herri bizi bat da kale bizi bat sortzen denak. Gure herrien dendaik ez balitzake egongo ez ginake horremeste harremanduko ez ere eta pertsonak herritarrak ezagutuko. Merkatari txikiak juten nahi zenien, ez dauke basede datoziken da inungo CRM berriken nire gustuek ezagutzeko horrek ez dauke preziorik.